Ei, Gaur, 2017ko azaroak 11 den egun honetan, munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urte hurrenean, ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oinarriko lagunduaren jaialdia bueltan bueltan da. bat, bi, ba. Ei. gaur, 2017ko azaroak 11 den egun honetan, Munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urte hurrenean, ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oinarriko lagunduaren jaialdia bueltan da. Eta botako estat, lehenengo bideoan sonidua, esan aber hori ondo xauken, bideoak enduko estat eta mikroakin bakarrik ingo xua berba. gaur, 2017ko azaroak 11 den egun honetan, Munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urte hurrenean, ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oinarriko lagunduaren jaialdia bueltan da. gaur, 2017ko azaroak 11 den egun honetan, Munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urte hurrenean, ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oinarriko lagunduaren jaialdia bueltan da.
honetan, munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urte hurrenean, ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oinarriko lagunduaren ekitaldia bueltan bueltan da. gaur 2017ko azaroak 11 den egun honetan, Munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urte hurrenean, ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oinarriko lagunduaren ekitaldia bueltan da. gaur 2017ko azaroak 11 den egun honetan, Munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urte hurrenean, ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, Bat bi, Paskus emou zabil, bat bi. Baina, diferentzia, batetik bestea, bastante nivel txauk. Esango
meteoritoa egoki zen egunaren urteurrenean ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oinarriko lagunduaren jaialdia bueltan da. Gaur, 2017ko azaroak 11 den egun honetan, munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urteurrenean ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oinarriko lagunduaren jaialdia bueltan da. gaur, 2017ko azaroak 11 den egun honetan, Munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urteurrenean ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oinarriko lagunduaren jaialdia bueltan da. gaur, 2017ko azaroak 11 den egun honetan, Munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urteurrenean ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oinarriko lagunduaren jaialdia bueltan da. gaur, 2017ko azaroak 11 den egun honetan, Munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Orain dela 1000 urte, ia lurra suntsitu zuen meteoritoa egoki zen
Bai, bai, bai. Gero pentsaukuk, ekarri dau. Entrega da bella? Da bo... Vale, oso ondo. Ontzuten da? Ondo? Vale, perfecto. Iluminación, controlado.
Honek urtezukoa dira, beti ganera azken urteetan podiumian egon dira sariren bat lortu dabe, eta urten Oñatiko laburmetrai realizan klasikorik handizena, iTunes. Ikusiko duguna taldia Guggenheim Productions. Taldien izena, Astu Pata Pota Pita Hija. Honek gaztiak izan arren urteroko tira, klasiko. Calabaza Productions. Eta izenburua. Azkan urtietan ganera sarezak irabazia da. Gaur, 2017ko azaroak 11 den egun honetan, Munduak bere normaltasunerako bidea hartu berri du. Horrein dela 1000 urte, ia nuga suntsitu zuen meteoritoa egoki zen egunaren urte hurrenean, ospatuko da ekitaldia. Oraingoz, dakigun guztia da azaroaren 11ean izango dela. Berri gehiagoren zain gelditzen gara. Oñatiko laburmetrai ralia bueltan bueltan da. Pero, pasau intzara, ez? Egisa. Honek urtezukoa dira, beti ganera azken urte. Gabon, danore, dongi etorri. Aurten ja 8. Oñatiko laburmetrai ralia dugun honetara. Ikusi ahal izan duzuen moura, aurten, ez da gitzu udala izan dan, edo esponsorrak, baina antolatzailea kriston aurrekontu eukidabe. Du berezizak ikusi oso esenak, lantaldiak sortunikuak izan dira, eta nik uste hor tizerren bat edo ez, azkan egunetan plazaratu da eta talderen batzuk, esperientzidunak, nik uste saiatu dira zela aldez aurretik igual lan batzuk aurreratzen. Efekto berezi batzuk eta prepara, etorkizuna zientzia fikzioa, eta gero resulta. Kena, dena, 70. hamarka da. Baina holako sorpresa ondo etorten dira. Goizeko 8etan altza, gozaltzen hasi, sorpresia, eta barriro buruari bueltak emoten hasi bihar, ezta? Inkluso entzu otortik talderen batek, 11ak, 12ak, edo batzuk ordu bizetan behondik lanian hasteko egon dira zela. Bueno, dana dala pozik gauzela esango neuke, sekuk jalanak ikusi doguz, eta, bueno, zailtasun eta urtetik urtera talde antolatzailea gauzak pixkat komplikaten saiatzen den arren, nik uste aurten pelikula edar batzuk, film labur edar batzuk ikusteko aukera eukiko dula, eta denbora galdu barik horretan hasiko gara, pelikulak ikustera etorri garata. Datu batzuk aipatzeagatik bakarrik, ze aurten badago detaileren bat, 19 talde, parte hartzailea izan sari parte hartu dozuenok, baina lehiaketan sarizen bila 15 talde bakarrik. Batzuk postuengo dira, kontrinkantek itxiago, sariza irabazteko, eta 4 talde kanpuan geratu dira. Gainera batzuri igual bronkia eta dana bota bihargotzago, esperientzidun taldiak dira, 3 talde epez kanpo heldu dira. Batzuk inkluso ikusi dute zaurna helduna zenian behar di negarra ez ordenadora eskuan, 7ak eta 5,
Ez dau funtzionaten. Bueno, ba, hiru talde hoiek eta beste talde bat garaiz heldu dana, baina arauak zehozetarako jartzen dira. Eta zenbat leku agertu behar dira, eskatzen dira zen edo agertzen aukeran dago zen 10 horietatik, 2 ez da urten, ze gertatu zego talderen bateri. Bakarra, ez da, Matxin? Da gero esango, eske montajian astu jako, jode, pues, mayor cagada todavía. Errodatu oso, da gero montajian sartu bez. Bueno, lasai, zedakizuen moura naiz eta lehiaketan parte hartuko ez da ben, amaieran, 4 pelikula horiek be ikusiko duguz, beraz, 19 pelikulaz gozatzeko aukeri eukiko dugu. Parte hartzaileok bakizue, baina atzealdian goizan zaozen ontzako, publiko orokorrarentzako, bueno, aurtengo arauak zeintzuk izan dira. Dakizuen moura lan. Adin guztietarako egin egon behar dira. Bueno, hori hor txitxiko, Naiz eta urte, bueno, igual gaiza kontuna hartuta tranquiltxuo ibili dira batzuk, beste batzuk, bueno, betiko martxan. Gaiza generua edo gai orokorra 70ko hamarkadia, eta hor igual, pixkat komplikau edo hasieran trabatu sarie batzuk, ezta? Eta normala da. Hemen gauzen asko, garai hartan ondik jaizo barik gehuazen, ezta? Eta parte hartzaileen artean be, gitxi batzuk baino ez, esango neuke garai hartan dagoeneko jaizota, eta gogoratu garai hartan ze izan zen edo ze gertatu zen be, ba askorik ez. Eta garai horreaz lotuta, 3 azpigai edo aukeran, hoietako bat gutxienez landu beharrekoa pelikuletan. Hippie mugimendua, batzuk hori hartu oso, gai nagusi edo, bueno, ikusiko pelikuletan, baina hippie mugimendua, bueno, porruak erretetik aparte beste zeo zerbe izan zen, baina, bueno, ikusiko dugu. Bigarrena, telebista zuri baltzetik kolorera salto egin ebala, eta 3. boom musikala, bai mundu mailan zein Euskal Herrian, bizi izan zana. Eta objektua, aurtengo objektua, kanika erraldoi bat, ikusiko dugu ze joku emon da ben, eta tokizak esan dakua, Matxin, 10 leku, horietatik 2, behintzat gitxienez, agertu biharrekuak. Eta besterik barik, pelikulak ikusten hasiko gara, baina, aipatu aurten, posgarreza dela, bueno, urteroko arpeizak ikustu dezamen, veteranuak, baina jente gaztia be bai. Gainera, hainbat taldek eskaera egin dabe aurreko urteetan beheguan arau bat adinez txikikoak, bueno, irudi eskubideak eta kontua direla, eta pantailan eta pelikuletan parte hartzaile moura agertu ezin zirela, eskaera bat egin da, eta, bueno, aurten, baimenakin, baina, bueno, adin txikikoak be parte hartzeko aukera euki dabe, 3 bat taldetan ustot adin txikikoak lanian, aktore lanetan eta parte hartu dabela, eta talde bat, Berduri Hall, guztiak 15 bat urteko gaztiak, ezta? Ba, eurak bakarrik egin dabena lana, eta, bueno, horrek adierazten dau OLR rally honek, ba, bueno, aurten eta 8garrena, 18garrena eta segurunenik eta 8garrenera be heltzeko aukera ongo dala, kanteria bada holako. Besteri parik, publikoan zauzenok, butakan dauneko horrizak badaukazu ez, beraz gorde ondo, gero publikoaren sari jabe zeuek boskatuko dozuelako, eta, bueno, besteri barik, pelikulak inaziko gara. Lehenengo 3, bakizue, oitzuria dugu ja 3ko txandetan ikustia pelikulak, lehenengoak, veteranuak, baina, esango neuke, pelikula danetatik aktore edadetuenak edo sarrenak eta gaztienak aukesenak. Beraz, belaunaldi aldaketa hori ederto erakusten den pelikulia. iTunes eta pelikulin izena Jackass, Jimmy, Johnny. Ikusiko nortzut irazen 3 pertsona horrek. Bigarren taldia, efektu berezizak eta hurrengo urterako igual gordea izango duzu ez, Dwingi. Eta izenburua serie areik. 70ko hamarkadan bizi ez gehin opez seriarek ero ikusi genu zen, Ander? Eta 3. txalotzekua OIT taldia. Lagun bat, aktore, montaje, gioi, grabaten,
pertsona bakar batek, taldien lana azpimarratzen dugu hemen, baina pertsona bakar batek egindako lana hirugarren hau, Pako izenekua, eta beraz horreri eskertzekua, naiz eta trabak eukida bezen, lana aurrera ataratiar. Beraz, gozatu lehenengo 3 pelikulak egin, eta laster nator buelta. Zer izue izati handixe zainien? Eta zue zer izue izati handixe zainien? Nik astronautia. Nik maixua. Nik etati. Nik gurasoekin Ameriketara noia hartzen izatera. Venga, guazen afaitea. Hartu nekanika favorituana, gurekin akordaikeko. Eskerrik asko. A ver, ya que saiaikin da? Bai, urte asko juk. Ameriketa fanzanetik. Eixa esan, tarrekin xabit bai? Grisak etxuen bai gatuko fronteran. Ezik esan aragoik, Hello, what's up, man? Zer xapaiak ez? Ya que es, Jimmy, Jimmy now. Jimi Hendrix emoan. Zei jokoi. Eta, zer pintxekin jatorba? Pintxek? I am hippie happy man. Amerikan danako lagabitzak. Zer dokoi hippie happy? Pisan love mutil, mundu aldaketan xabi. Sexu askea, rock'n'rolla, drogak, askatasuna. Oin, Londres abixua fatia, komuna baten parte hartzea. Komuna? Komuna hemen bako, zerrek aldien, no? Jimik errezoia esakoan, earki bizi gaitu. Bai, oixo, ontsa hippie ingaiela, earki gabitzak. Eta Londresetik zekarreko esku? Gaur ikusiko zu hau, gaur dok etortekota. Guazen. Jimmy, gu behire rollo etorri gaitu. Jimmy ez, Johnny. Johnny Rottenmouan. Jimmy atzien gehatuok. Ni amenabik, mundua mouan, bueltaka. Breakers! Ay, ¿qué es esto de televisión? Yo soy Angelina Jolie y firmamos un contrato antes. Vaya gilipollez. Dice doctor que me duele el diodeno. Itxi zere hau nere epokakoa da, 70erua. Kapitaina, posik dago zua? Callahan! Herrixan kasgora jarri dok, oink lapurtaldian atzetik. Asuntos internosekuak ipurtzuluen mingaina sartuta xakoat. Nere izoniko onenetako bat aiz, onena esango joan. Baina larre involukrau eskaz hontan. Plakia eta pistoli entregaiteko esan biustat. Baina bandi harrapotetik oso gertu gatzak! Oin ezinok apartau kasutik. Callahan! Ez okurri muturrak sartzeia kaso honetan,
Paseixat, zein ezan bioken bandian urrengo pausua. Diamantezko koskabilan bila famituk. Kapitainak esan zozku ez involukraineko. Ez eiz izango haino jo guztia. Banku hortan xauk, diamantezko koskabila. Seguro inauk, gaur oztuko zuela. Klaro xaban korto honetan baltzaile mizola, ez? Kapitaina? Kalajan, esan doztaten ez involukraiteko nere gizonik onena aiz. Mosto! Bueno, ya bukatu xo bastante ondo gato kortoa, ez? Zeitxe xo altza bitxirik. Pako nire naia da. Jipia zen. 70ko hamarkadan. Hemen dakat berako paritutako kuadernoa. Txoratu itezan nire marrazkiekin. Jipia zenez, urtetik urtera bere burua, june inzan, txoratu inzan. Depresioa, alkola, porruak. Egune horretzezun. Grabatutako bideo bat, duela gutxi. Ez zitzaion bate gustatzen. Bere azkeneko egunak kalan emate zituen, gora eta bera. Noiz arte? Bere bizitza bukatu arte. Horri txuriak bezala. Hortxe lehengo hiru pelikulak. Eta aurrera egingo dugu. Aurrera egingo dugu beste talde klasiko batzukin. LPM. Izenburua Atxurra eta Txixaria. Fede Tarrasek Donostiko Zinemaldizan hautzak arrotu ebasala. Esen nuelako orkestu pelikulia. Surikato Films. Aurreko baten esan eban, talde batzun izenak, ez da? Emote bala, aurkezliari puteateko preparate guazala, batzuk izenburuak inbazizarie. Tutere, tute, matute. Izenburua. Eta hau esango neuke dela, adibide argi bat, azkan urtietan egondan garapena eta gero telebistan, retransmisio deportiboetan, bueno, retransmisio deportibo frenetiko bat, montajia, todo velocidad, antxo ikusiko dugu, adibide bat, oso ona. Eta hirugarrena Txitak. 70s, izeneko pelikulia, eta okerrezpanago neska osatuketako taldia osotasunean, ganean neska bertzolarizak pareauak gustaten jakesenak. Disfruta.
Bale, bueno, asamladia aztela doina. Gauza asko daku, erabakileko. Bueno, lehenengo puntua. Erakundaren abesti ofiziala. Proposamenik? Bai, Josu? Nik eusko gudariak erabiliko neke. Josu, epegak? Ze epegak, hande? Badituz, A ber, beste proposamenik? Nik zehose modernua eta apurtzaile jarriko naren. Gentia erakarteko edo. Abaren mamma mia edo horrelako zerbait. Bueno, eusko gudaria bai? Bai! Bueno, bigarren puntua, hau puntu informatiboa da. Grisak munizio barrixa erabiltzen hasi dira. Lehen pelota baltzak erabiltzen eben. Oin, koloretakoak erabiltzen hasi dira. Koloretakoak, Oin harrila telebista koloretan ekarritu? Neu gorrixa hosiot? Gube kolorek erabiltzen hasi bieko ginen. Ez dakit, logo barri bat olako zoze, ni bako zoze buruen hola atxur bat eta txixara batekin, Bale, Lekiliano, urringo bilerako ekarri zerri borrua. Ados, ne kontu. Bueno, eta azkenengo puntua. Operación Ogro. Dinamitea eta zulua prest dau. Elizatik urte denean... Ez dakit pa, eske... Violentzia... Ez da hobeto... Behakin berbaitea... Ez dut bape garbi ikusten. Nik pistolak... Erabiliko neben... Lorak banaketako. Bueno, hau larri da. Zu perturbauta zauz? Alde mendik! Segurua neukan jarrita. ¿Qué pasa, brother, tío? Carita champelque, tío, qué buena, tío, planazo, tío. Mucho se da Castela, tío. Qué buena, tío, Peta, tío, eso, ¿sabes? Hola, Gochia. Dale, tío, venga, qué buena, tío. ¿Sí, tú jugaste en navegador? ¿Qué ida llovía, tío? Este bat... Tiola sagasti eta... Hostia, rusua? Rusua esato. Ni rusua nalde, tío. Qué buena. Sar daitezela protagonistak! Alde batetik, Asti Olaza Asti, 5 bider munduko txapelduna. Txalo bero bat beretzako! Bigarrenez, Barrenovic, Errusiako piztia, Errusiarra. Munduko kopan bigarren salkatua, sasoi paregabean dagoena. Hasi deie, Asti Olaza Asti. Txanda berria, Errusiako Barrenovic. Potxoa! Chibi. Tute. Retute. Matute. Potxoa.
koloretako telebizioak kristo kanikazua joten da. Chaval, te digo, tío. ¿Qué pasa? Aiba, ze da hau? Hau argitxasuna. 40 urte kaja barruan, eta pentsamendu ugari nere buruan. Uf, hau hotza! Baina esku ertian bai goxo. Zein ez da egoten inon magalian babestuta oso? Ai! Oin bai aske! Hainbeste eskutatik ibilitiakua, eta oin inoben ere eske. Hainbeste aparatukin inguratuta, eta inguruko SMS-ekin konturatuta. Españoles. Franco ha muerto. Pare bakainan ostian, hauxe da entzutia gura musikia. Etxekoatik urrin, eta lagunetik gertu. Laguna familia barrixa izatian modia ez ete daba gertu? Zuek? Ziren daune kanikiak hemen? Ze kanika? Potxika neukan da ez da gizela gertuan hemen. Hone bizitzi eukiren baden, zen bat gauzek ikusiko den. Bueno, segidu daigun aurrera, eta oin, ongi etorri ja, aurten lehenengoz parte hartu da talde horietako bateri. Berduri Hall, aipatu dugu gaztiek osatutako taldia, eta euren pelikulia izango da, botez bote hamarkadaka. Gaztiak izateko, idea politxa, zientzia fikzioi etxeko, efektu berezirik erabili biharripe, berez ez dago eta iruditzen ja hori erakusten da bela. Bigarren pelikulia jarraian ikusiko duguna, Hangover Productionsen, 10 urte, 3 minutu. Eta honek, omenaldi politxo bat eskaini hotze, 70ko hamarkadako musika eta siniari, pelikulari. Eta maitzeko neure lagunetako batzuk. Astupa eta pota pita hija. Urrengo urterako ja ezaguna hilez, astupa edo ja elaburtuta beha. Izenburua, Nodoiena Telebista. Eta ojo, adi, esango nok igual, aktorerik onenaren sariza, igual pelikula honetan alde hon. Aurrera. Opa, bueno, egunon. Baina,
Baina, ze pasau da? A ver, tío, concentra, a ver. Bueno, zuek badago izan da gaurko zana, bale? Bisa geixau. Gaur klasean zeo zarraroa pasau da. Bueno, guazen zeo zartzera. Bai, egisa izan hain moztua. Arra joten zaitzeio, venga kanpoa ja niri. Kanpoa! Kanpoa, nire arra joteko kanpoa. Monten dau beste amarkaten gauzela. Ni bez, zeo zarraroa notau dut. Ostra, kanikia? No afangeke. Guazen letamen dira ero. Baina, xinoak letamendi, eta oin nun dau letamendi. Xal kriston kanikiakin. Horren teon naukela radizioan entzun dut dola, telebista xaukela koloretan. Garri, kata bingo zu. Haula, koloriak. She's fantastic, made of plastic, microchips here and there. She's a small wonder, brings love and laughter everywhere. Ama, zera guapaiteko, porru patatak eta gibela. Seixo, ta dana jango zu. Hombre, Miguel bai, venga, baila. Gaur ligauen bisu bat. Bueno, ama, juegan hori da. Miguel Mari, venga, gora. Haine mutiko bixamonakola. Don Sabino biako txadiar. Bale, mendigatu hori. Etorri Don Sabino, ikusi zela bel mutikua. Hola, Don Sabino. Eta jaikuak esan zuan, domekatan, izarri eta pintxua jatea. Urten kalera! Urten kalera! Ez! Kalera ez! Ez! Jesucristo enseña. Berbe, berdin! Bueno, ni entrenik era mía.
telebista berriz bezuri bat zian jarri okela, Hola, igual año oian pentsaitzen. Beste bat? Haze xauken telebiztari. Baina beti berdina xauk. Hori txuri bat altzian dago, ez? Hostia, eske pantaia xau zikina. Zer da kubi. Eguerdin guztioi, ongi etorri Notoienako albistegitara. Ni Jose Gainanez eta mentxe dituzue gaurko albisteak. Kultura arloan gaur Saberri Ganar programari hasiera emango zaio arratsaleko 3etan, Jordi Hurtado orkezlearekin. Saioa jada ikusi duten kritikalariek ez dute iritzi onik haren inguruan, eta ez dute duzte asko iraungo duenik. Badakizute. Gaur arratsaldeko 3etan hemen, Nodoienan, ez galdu. Arlo internazionalean, gaur goizean Vietnametik lehen soldadu euskaldunak iritsi dira hegazkinean, hango gran parte hartu ostean. Batzuekin elkarrizketatu ondoren, Jon Erramboro soldaduaren hitzekin gelditzen gara. Bestalde, Kontzejupetik aldizkariak azaroko zenbaki berriak kaleratu berri du. Azalean Marisol abeslari taktore ospetsunarekin. Marisol oinatin dabil egunotan bere azken filma grabatzen. Berri nazionaletan, Luis Carrero Blanco lehen ministroarentzako kotxe berria erosi du gobernuak. Kotxe berria aurreko baino azkarragoa dela dio. Bere hitzetan, korrika baino egan egiten duelarik. Azken modulu hau, peioten autorik puntakoena da, azkarra bezain gogorra. Gainera, Madrietik ere bai, Francoren galdutako Barrabiaren interpretazio zentroa inauguratu berri dute Valle de los Caídosen. Barrabia, beirazko erakusleion jarriko dute generalisimoaren etorkizuneko ehorzlekua izango den tokian. Kiroletan, zuzenean konetatuko dugu nazioarteko kanika lehiaketarekin. Bertan dago gure kazetaria Mikel. Eskerrik asko, Jose. Mentxe gaude Madriletik nazioarteko kanika lehiaketan. Sovietarrak Amerikarren aurka ari dira. Lehen ministroaren ohorezko sakearen zai gaude. Eta hor dator lehen ministroa. Betiko basuria xauki. Zali, Mixu. Kago, tío. Bueno, urrengo 3 pelikulak egin jungo gara, lehengoko taldia txanda honetan, Pixarrakada. Zuri beltzez, pelikuliaren izena, eta honek, dirua edo konbentzitzeko gaitasuna, baina herriko jente ezaguna be guest starren moura fitxateko aukere eukidabe, beraz adi. Bigarren taldi Okerraren adarra, hauen izenburua pelikuliena Irentxi. Eta fija ondo, barre, humore, ondo pasaten du ekitaldi honetan, baina tarteka detaile tekniko politxapea agertzen dira, eta pelikula honetan esango neuke montajia, saritxu bat igual urrengo urterako, montajerik onena, benetan azpimarratzeko iruditzen jat. Eta azkana, txanda honetan, Guroso Ona, Mirari Japoniarra pelikulien izena. Eta bitu, txanda baten 2 pelikula, teknikoki oso ondo landutakoak, eta, bueno, rally honetan, ordu gitxi eukiarren, artia gai modura hartu, baina artia egiteko gai bebasariela, gainera, naiz eta taldian jente gitxi izan. Okerrespanago talde honetan 2 pertsonak egin da belana. Beraz, aurrera! Iau, DJ Amaia, noiz otopa? Uste xo eta oita la horretan, eta deixo ila oita dena, Abai, hau neska ona, jatorrata. Maneako neskia. Hostia! Telebista zuibiltzen jarri gara?
Iakorde egin naiz, koloretan ikusi gisa lehenen aldixaz. Joder. Koloretan xau baina? Boa, ima entea ben biok. Ilarga dagoitzanetik, erratxan gatzaki. Arkeli! ¿Xok habla Villavesa? Tía, tontoa, izurren urtego inabion entrenen, tío. Tía. ¡Ay, Dios! Txoin. Hau, 81koa. Franco, ¡vamos y marchamos! ¡Ahí va! ¡Ya! ¡Está la calle, sí! ¡Una lenta militar! Hostia. Zile sautu xokta. Pasautxera gauza flipantia! Ixute xua telebizioa etxian, eta etxetabak koloretan agertu. Zuri baltzian ikusi biharrian, koloretan, Olako koloriak, itani gatzaga maura, olaxe. Jo, zinik egune ikustu xua koloretan telebiztea. Bai, venga, kizurra. Begixak? Ita, zela opa, iretxian beti kolorez ikusi zuela telebiztea? Ba, ne etxian beti ondo gau telebiztan gainean, eta beti hanik ikusi xua koloretan. Baina bote xokenez, oin beha boteria galdu xok, etxok ezetako gari xok, puta mierda. Cauen dio! Ja nintzoneko suixa, la hostia!
Hau da eskatutakoa. Kiototik zuzenian. Sartu. Pentsaien ebena baino handixagoa da. Baina bakitzu. Bueno ba! Ondago kaso! Wow! Bueno, eta hon bai, azkan txampara heldu gara, ikustoten ez epaimaiza be ardautxu bat hartuta gero hueltien jau, eta beraz, lehiaketako azkan 3 pelikulak ikusteko garaize heldu da. Lehenengo taldia, txanda honetan, Sutru gora eta Prakak bera, eta izenburua Eusko Woodstock. Pelikula honetan be, asko hartu dozue, 70ko pelikulak edo 70ko hamarkan girotutako pelikulak erreferente modura, honetan be iruditzen jat, kino politx bat egin da bela. Bigarren taldi txanda honetan, Hintxi Productions. Kerrespanago izen modura talde izen horreaz lehenengo aldiz, baina parte hartzaileak aurretik parte hartutakoak, izenburua Koloretan. Eta inoz niri ekitaldiz jamaitxuta baten batek esan hau, edo bronkia bota izan hau, ezta? Zara, oinatiarrez berroa ez duten etxen eta asko ulertu ez zuela etxen. Bueno, pelikula honetan be, ez da gitz bergara, ardan, zer dan, baina oinatiar barik beste izkeraren baten be badabiltzaz. Eta amaitzeko, lehiaketako pelikulakein beste talde klasiko bat. Big Black Banana. Eta honek be, bueno, beste referente bat, ez 70ko hamarkadakua, baina, bueno, pelikulia ondo girotuta, oin bai serizo aktoriak hautagaietakoren bat izan ditik leike, eta usteot saritu aldira zen pelikuletan txanda honetan behintzat, bueno, amaiera politxa emoteko taldia aukeratu dugula. Beraz, azkanengo 3 pelikulak, eta gero ja, bosketak eta beste pelikula batzuk, aurten, sorpresa eta gauza interesgarri gehiago be badaozeta. Emozionautan hau! Ama, kompra... Buah, Koloretan telebizioa! Zerako ondo! Jota emozionautan hau! Ama, kompraik onena! Bai, baina honek etorri bidea edo ze, behan dutu inbixakue. Bai. Baina ze, lagun danak etxera ala? Zer uste dauzue da lau? Danak telebizta Koloretan ikustera gana? Nobera dia! Ze, azira Venga, pasarri! Egunon ikusentzuleo. Aurreko urteko Busto jaialdiaren arrakasta ikusita, aurten Eusko Bustok antolatzea erabaki da Euskal Herrian. Nafarroan izango da, Iratiko basoan, hurrengo larunbatetik aurrera. Antolakuntzak gonbidapena luzatu nahi die Euskal Herriko gazte guztiei. Pixka bat animatzeko aurreko urteko irudi batzuk jarriko izkizu. Unibertsuak
mensaje gabi aldozu. Telebista. Eusko bustokea fan bigara. Bai, fan hili gara. Bai. Baina... dirua lortu diaku, edo? Ufa! Bueno, artia ingeke kalian. Artia ingu. Egisa da, artiak eruango gau. Hori da, eusko bustokera. Bai. Someone told me long ago there's a calm before the storm. Ama! Ba, noira da, Nora ba? Hainbeste gauzakin? Eusko guztokera? Eusko guztok? Ba, hori lehen telebistan ikusi duen festivala. I really wanna know. Tell me who are you? I really wanna know. I took the cube back out of town, back to the rolling pin. Kaixo, eusko guztokera goiaz eta galduta gauz. Ez duzu joakingo, nundik fan bihun. Kaixo, Forest naiz, Forest Gump. Nahi dituzue bonboiak? Nire amak dio bizitza bonboi kaxa bat bezalakoa dela. Inoiz ez dakizu zer aurkitu dezakezun bertan. Jose Miguel, venga gora, alperrantzi xoi, jaiki zaitzez, gauzapatua data, venga, merkaura jumiozula! Bai, ama! Venga, seme, espabilota, hermosa itzulia, bengoz, merkaura jumiazata, arrautza saltzera, hombre, venga, venga! Bizi naiz baserrian, animalien erdian. Bertxotan dizuet mundu guztiak dakian, nola nagoen mendian, bizidunen bilogian. Egunon. Atzo partido elegantia ikusi nagoan telebistan Atletico de Bilbao, Real Madrid. Etxeko telebizinuan, hori bai, hori. Etxeko telebizinuan? Bai. Buke txauko golakoik etxian? Ni koloretako erosi joat. Koloretako hau Bai, kostau jat, dirua irabaztia. Bazkian lanean, jolasten ere bai, ez dakidan gauzarik ez diat egin nahi, ere izango aiz zerbaiterako gai, pinko aldia gu iklanetan ikai. Egun oseme. Kaixo, Zarragaina, hemen zuen esnia. Oso ondo, eskerrik asko. Hartu dirua eta erabili gauza honetan, Gauza honetan. Oso ondo. Jainkoak dedika zitala. Jo, gure marte. Eskerrak ez toka apurtu! Hostia, baina, telebizio hori sekarrioka da? Bai, motel, eta koloretakua gainea. Amak ikuste jokenian, sorpresa galante hartu bihot. Ama! Ikusi zokarri duten, telebizikua, koloretakua, modernua! Ikusi, ama, gure horrekin erositxakua! Baina helikoptua aiz, edo ze? Españoles, Franco ha muerto. ¡Toma! ¡Y tontua aiz! Hasi ingo gara meseta familia izela. Iru eta margarren amarkaia,
garai zoragarriak izan ziren. Franco! Udaletxean Espainiako banderak, jaisetako kartel lanak, espainoles, Vía del Moura. Joder, España. Bai, jendia kartzela eruaten zen, regimenak inadoz ez bauen, oso politiak ziren, epoka politiak. Epoka gatxak diala esango batzuk, baina erregimenari fidel ginenai txankamuak emute oskun gero. Baina izenak izen nazionalak, izen espainolak, joder. Hasi kakin jartzen. Paco con K, zea bai. Paco con C! Torri, jarraitu. Hemen... Hau da. Firmabilketa bat iten nabil, Paco con C. Ikusten dozue, ja, konbentzien hasi naiz jendia, hil parte hartzen. Eta nik asko ez desentona gukuran, nire pintada batzuk egiten eben. Eta hori gogan zaitugu, gora Euskadi askatutak, independentzia, viego siempre viego. Eta holako pintadak. Holako akatxo ortografikoak sartzenen apur bat eskera bertzale barruan be mierdilla sortzeko. Eta hori izan zen nire, bai? Guten Tag. Guten Tag. Txeako mokoa. Bueno, da urtiak aurrera doiaz, ez? Bueno, horrexek izan dira, 8. ekitaldi honetan, lehiaketan, sarizen bila parte hartuko daben 15 lanak. Oin, txandian, atzian, goikaldian zauzen hona da, horrizak badukazuez, korrespanago arkaz batzuk kontxe momentu batetik bestera banatuko dutzuez, eta zuen lana ikusi barri dugu zen 15 pelikula film laburroietatik, zeuen gustokoenaren izenburua jartzia papelian, eta hor laguntzen dabiltza zen bolondrez hoiei banatzia. Gogoratu, publikoaren sariza irabazten da benape, txankamua eta diru saritsua bebai eruango da bela. Eta atzian, atzekaldian, goikaldian, boskak ematen zaozen bitxartian, mesedez eskatuko dutzuet isiltasunez egin daigun, ze aurtengo ekitaldi honetan, bai, mesedez isiltasun pixkat, konturatuko zineten talde bat, klasikoetako bat, aurten egon behar leuken taldetako bat, falta dela. Txantxigut taldia. Ulergarria, askan urte hauetan guztizetan pantailan dizean ikusi dugun protagonistetako bat, urtero protagonistetako bat izan dena pelikuletan, urtean dakizuen moura gure artian ez da olako, eta beraz, ezin izan da belako parte hartu. Eta, taldekideape erabaki dabe aurten, parte hartu aktiboki lehiaketan parte sartzia, baina han atzian, goikaldian, txantxigudeko taldekideak badaoz, eta Tiagori omenaldi txiki bat nahi izan deutze egin, txalo bat eurari mesedez.
Eta ziniak badauko gauza hon bat. Eta da, zinerako errodatzen dugu zen irudi horiek betirako geratzen dira zela pantailarako, ezta? Eta beraz, Tiagok errizan, baina, ORL honetan emonda ben hori betirako pantailan ikusi ahal izango dugu eta horre ukiko dugu betirako. Oin, eskerrak txantxibut taldekuari, ze erabaki dabe esan da modura lehiaketan ez, baina moduren baten Tiago omentzia eta hemen parte hartzia, eta ikusiko dugu orain eurak horretarako prestatu dabeen pelikula bat. Talde moduan 2010 urtean jaixo ginen, Oñatiko 4 metre ralliarekin batera. Zieran, 3 ginen bakarrik. Baina aktore moduan ez ginen ikusten. Galdezka ibili ginen lagunen artean. Eta poliki jendia animatzen hasi zen. Eta horrein artean, Tiago zauen. Behiketan jatian eta ya... Voy a Taldekideak berehala konektatuko den danak batera eta oso ondo egiten ginen. Barra batzu gotatxo batea. Hori onditan ez du izakuzioa. Zer itxua, jatorra. Animaua oso komprometidoa. Lagun ona. Pertsona ona.
eta amets askokin. Eluzein asko gina hartzen nuen aktore lana. Egongo da boltea. Beti ukan zerbait itxeko eta zerbait aporta itxeko, beti prest danerako. Konturatu orduko, agur esan dozkun. Baina seguru gauz hor nonbaitetik begira zauzela. Mila esker Tiago, gurekin batera bidai honetan parte hartzeagatik. Faltan botako zaitugu. Baina ziurgaz, hor noinbait berriz ikusiko garala. Ikusi arte, Tiago. Beraz, txalo bero bat Tiagorentzako, Txantxubudeko taldekideak bai, baina ekitaldi honetako antolatzaileak bai, eskerrik beroenak Tiagori eskaini deuzkuzan momentu hoi guztizak aitxik. Eta eskatu nahi nuke beste txalo bat taldekideentzako naiz eta zaila izan, aurten nahi izan da belako hemen egon. Eta, espero daigun, injarrak barriro hartu eta, Tiagok bezeurutik ala nahiko leukelako bat, datorren urtean barriro bere taldi hemen pelikulak eta pelikula honak egiten ikusteko aukera eukitzia. Eta oin bai, ikusi doguz lehiaketako 15 pelikulak eta amaitzen joateko ordua da. Hartuko dugu tartetxo bat aurretik eskerrak emoteko, antolaketa lanetan lagundu daben hoiei guztizari, hasitza Oñatiko udalari, zelanez, Gaztelekuari, aurten Txantxiku ikastolari bebai, bereziki, bestetan, edizio lanak, montaje lanak eta bestelako gauza batzutarako Gazteleku erabiltzen izan dozue taldekideok, aurten kontu batzu gaitik ezin izan da lan horretarako erabili eta Txantxiku ikastolak bere instalazioak, interneta eta utzi deuzkuzuelako zuek lan horiek egiteko. Eta gero, esponsorari, fotokoleti danok pasasarie eta agertzen dira Gereta, Sustrai, Ostatu, Zuel, Luisena eta Insaluz. Eskerrik asko guztiei. Eta baitza, gaurko egun honetan, goizian hasi eta ekitaldiz amaitzu arte, laguntzen zabiltzazen bolondrez, voluntarizo hoiei guztizari. Txalo bero bat eurei bebai, hau guztiz antolatzeko danen beharra izaten da. Eta aurten, eskatu nahi dut, urtero eskatzeot, baina bereziki antolatzaileentzako bebai txalo bero bat, ez da erreza, hainbat urte jarraian, aste tarteetan, arratzaletan bilerak egitea, hau guztiz antolatzia, eta urten albiste posgarri bat badaukagu, aurreko urteetan parte hartzen egon zareten taldekide horietako batzuk animatu zarielako
talde antolatzailera batzen, eta bueno, horrek be ziurtatzen dabelako ekitaldi honek aurrera jarraitzeko injarra eukiko dabela. Beraz, orain arte antolatzen egon sarien hoi, zein aurten taldera batzera animatu sarien hoi, bebai txalo bero bat, eta eskerrik asko. Gainera okerrezpanago, pauso hori eman dozuen hori taldekidiok ez dutzu bape ondo trata, entzugot gaur WhatsAppeko taldietatik bota dutzuela, batzu hori. Espero ekitaldi jamaitzen denean barriro admitiduko duzu esela, bestela ikusiko dugu talde horrek urrengo urtean parte hartzeko aukera eukiko daben, edo ez. Eta oin, sarizekin joan aurretik, lehen baipatu dugu, 4 talde geratu dira kanpo, lehiaketaz kanpo, baina noski euren lana ikusteko gogoz egongo gara, eta talde horien lanak ikusiko duguz. Guggenheim Productions, Garaiz heldu dira, Garaiz bai, ez da magin? Baina, Garaiz bai, baina Ganoraz ez. Ia hurrenguan sartzen dugun metrajian sartu behar dan plano hori. Eta Kalabaza Productions, frakamotzak onenak dira laburretarako, eta gero pentsauku honek, nahiz eta ordenadora ekarri, pelikulia pendrivean ez tozuela ez saspiretarako entrega, sarizen leian esarete sartuko, baina ontxe, azkanengoko 4 pelikula horrek gozatzeko aukera eukiko dugu. Akapelek misuria danetik, instrumentuak modu danetakoak hor. Zezateek, ez nebeltza, untza, tio. Untza, la hostia, dok. Kilometroetan, jota peta uinxu hain. Kantu bezer, la hostia, dok, tio. Haine duandek, jota peta uinxu kilometroetan. Zikuna esango, baina kanto mierda. Musika hona dio, 3 eta 10 hamarkako musikia. Torri joan etxea. Vale. Vamos, no? ¿Se xau? Torria ez. Ai. Jarri komodai. Uste txekin zutukena. Eta gara honik. Eso es. Y es que musika honek zehoz eixauk, zehoz, esentzia. Ez da notaiten esentzia. Itxe eixat, tio. Niretzat, ez duk inbesteako. Hartu hau, honek lagunten gozko. Sí, esentzia notaiten. Zehoz, bai, Chessboard, get up and tell you where to go. And you just had some kind of mushroom. Esentzia, tío. Esentzia. Bilarria, makin, tío. Bilarria, hostia. Hauza esamos. CD, cassette y hostias. Beti vinilua. Vinilua, hostia. Sería mierda. Y tema honekin flipaban bideo, ikusiko. Itxagun. Hau bestok? Kantu zara ma bizia, azteko biltzia.
Hemen daudana. Zer cosa esan duzu? Vietnameko zugaten tripa bateko sustantzia, eta kanika barruan sartu da, ez da horraileko. Bai? Zelako bizibidun dagoa? Saldo ez da nahi esaz, apurtin dela eta 10 segundu ino gutxo gotzela arnazteko. Eta zure viajerik onen ukiko zu. Bizitzako viajerik onen. Eta noiz pentsaien da sortzia da? Ba, kolotuen maksimum harrapeteko honen atxien. Gaur gai animat. Egi, ondo dut. When she was just small. When the men on the chessboard get up and tell you where to go, and you just had some kind of mushroom, and your mind is moving low. Go ask Alice, I think she'll know. When logic and proportion have fallen slowly dead, and the white knight is talking backwards, and the red queen's on the dead. Remember what the Donald said. Bizitzako viajerik onen. Aiteta, kontau historia bat! Ai, ama! Ni gaztian nintzanian, aspaldi. Ez! Hain aspaldi ez! Ai, 70 hamarkadia. Vietnameko gerratia bukatu zan azkenian. Eta horrekin batera, Nixon presidenteak dimitiu inbiar izan eben, Watergate kasua salata. Gainera, astronotan garaixa izan zan. Eta Arias Navarrok bere ekintza politiko garrantzitsuena burutu eben. Franco ha muerto. Eta ni... Ei! Zelan? Ondo? Zazoazte bestiak hola jorren dozula. Hango ba. Ei! Zelan? Zixak? Ei! Du. Eskerriak. Gauza, komentai jauran otzun. Ba, oso lasai. Ba, atzen aldixan, nena gela gape guztua, nire baten duen bizitza estilo honekin eta... Seguro zu esatia. Zera, droga asunto hone, erretia eta ja dana guztiz jaren biotela batzen. Ba, nirekin ez kontau. Nenen uste holako zein tio. Venga, azkena. Oskar! Barkatu! Lehen pasa binaiz. Oskar? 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 Honek ezin jagora segiu. Urrengoak du izan geke.
Hau, zure atidoia, Oskar. Gartxot, maite, bazkaitera! Venga, segi, amana. Tripa-tripaloski, tripaloski, tripa-tripaloski. Gazte eta ez gaude konforme. Gazte gera gazte eta ez gaude konforme. Gazte gera gazte eta ez gaude konforme. Mundu garbigo bat bizirei genduke. Gezurraren kontra injustizirik ez. Gazte gera gazte eta ez gaude konforme. Nere abestia ez da politika. Injustizia honen aurrian ezin gara isilik geratu. Bixar bertan, danok Gasteizera, danok biharra dau. Eskubide horiek. Hau, konpoketako beste bideen bat egon bida, derrida? Ez dago beste biderik. Baina, zu baitzu, hauxe da, gure etxe zartzen da soldata bakarra, ez da? Beitu. Zure moduko beste 200 kasu dakot, eta hau zuen neharrak entzuteko. Bixartik aurrea, ez etorri lanea. Hortxeba, aurtengo ekitaldizan, egin dozu esen pelikula guztizak, 19 pelikula guztira, 15 lehiaketan, eta 15 hoien artean aukeratu behar izan dabe gure jurau adituak. Lan gogorra, urtero modura, bueno, gero ardautxu bateaz pixkat erresten da, ez da, kontua. Eta oin, aurkeztuko dutzu edaz, nahiz eta danok ondo baino beto ezautzen dozu esen, eskatuko dutzagu mesedez ona gora igotzeko, eta sari banaketa ekitaldizagaz hasiko gara. Beraz, Amaia Artzamendi, Antxon Guria, Itxaso Pol, Antxon Txintxurreta, eta Martin Jauregi Altzo, mesedez. Aurten ezberdin egingo dugu. Aukeratu zeuek bakotxak, banatu nahi da bensariza. Badakizue, aktorerik onenak eta aktoresarik onenak, txartu esan da hori baina, emakumezko eta gizonezko aktore onenaren sarizak eukiko doguz, eta gero, 3., 2. eta lehenengo sarituak, 3 pelikularik onenak.
Horren aurretik baina, hor goizan atzeko aldian egon sarienok, publikuaren sariza. Maria? Perfecto. Horten ez da ikusten, ez da? Bueno, eskerrik asko abisua haitxik, Zortzigarren oinatiko laburmetrai realizan, publiko adituak, erabaki dau pelikularik onena dela Hangover Productionsen filma. Hurbildu mesedez. Eta eurentzako txankamua zelan ez eta 100 euroko diru sariza. Beste txalo bero bat. Berro batzuk. Sin más. Ez garen espero, ni de coña, eta eskerrik asko anoi, eta espero disfruta bizena, gu disfruta bizuenakin, da eskerrik asko anoi. Mil esker. Eta oin bai, epaimaiari emongo dutzagu aukeria, bai sariza banatzeko, baina baita, euren erabakiza nolabait argumentateko edo aipatzeko ikusi daben hori zer izan dan. Eta ez dakitxo horretarako, gogo eta orokorren bat, zeo zer nahi zuen esan. Bai, Martin? Lehenik eta behin eskarrik asko, antolatzailei egindako lanagatik eta gugan jarritako konfiantzagatik bat egiten dugu, tiago hori egindako aitortza horrekin, guretako benetan izan dalaki da oso garrantzitsua eta pantalla bere osatasunean beteten ebena. Eta gero balanak oso lan diferentiak ondiaz, geixa esan samurra, esan dozkui hortik gaur Wikipedia oinatin zuten ibili dala, Nixon eta Carrero Blanco eta guztok Jimi Hendrix eta agentia pikimator informazioa topaiten, eta gero bez, hor agerketan izen torga guztiak, benetakoak esaute diazen, baku zalantza hori. Baina bestela lan politak, ikusten da esfortzua, egun politia da, horren beste jente elkarketia zinemaren inguruan, eta guretako benetako plazar bat izan dela. Eskerrik asko, Martin. Eta hon bai, hasi gaitzezen, adibidez, gizonezko aktorerik onenaren sarirako, aurten gainera bakizue, sari hauek diru saririk ez daukela, baina igual diru sariza baino gobia, ze antolakuntziak urtero, kriston lanak hartzen dituz, sari benetan eder eta ikusgarreza banatzeko. Antxon? Arratsaldeon Gabon. Apostu osorta kamara irabazi egiten du dalako, eta batez ere bere jarrera komunikatzeagaitik, eta txakamua behentzako, eki galdoz. Txakamua, beak esaten du delako, Jerai, Behan izanean. Jerai, Aufiderzen o... Eskerrik asko. Jerai da. Kolonia garri dokela, Kolonia garri. Orain, aurtengo emakumezko aktorerik onenari sariza, Amaia? Gabon danoiri,
lan zaila izan da, aukeraketan, baina epaimaiak aukeratu dau, bueno, arrazoia da, danok itzik gatuga bere interpretazioakin eta aktoresa onenaren saria da Leire Igartuentzat. Hurbildu Leire. Bueno, emoten dau preparata daula, baina Leire bezin izan detorri. Datorren urterako araua aktore eta aktorerik onenaren sarija edo berton dago edo beste bateri momotzago. Eta bai, ja gauza serizutan hasiko gara. Hombre, gintonikak ez dauz merke. Eta gaur gauaz batzuk celebra nahiko dabe. Horretarako, diru sarija eta txankamua. Txankamua estimu handiz dauko, Entzun daukat batzuk etxian leku oso berez izan daukela, eta batzuk bat baino gehiago benai da bezala. Hirugarren pelikulari onena, Itxaso? Bueno, hirugarren sarixa, proposamen ezberdina, modernua, borobila, ausarta eta mirarien endarrean sinisterazten digulako, gurosonaren mirari japoniarrenetzat da. Hurbildu, ona mesedez. Eta hon bai, berro batzuk. Bueno, jare hozte hemen marroi danakin. Baina, bueno, eskerrik asko, ez goen espero eta esango txaleireri. Ez dakiz esan, eskerrik asko. Merci. Batzu nervioso. Ni baki nortzuk. Barretxo oso baina batzuntzako hau zite importanti da, Herrizan aurrin prestigizua jokun ipintzen dugu hemen jentiak. Bigarren pelikularik onena, mesedez, Martin? Bigarren saria, LPM askatuta. Sari hau, hau da, eskatologia erabiltzen dutelako, horretan nire ohituta gauz, mina kasu honetan eskatologia ideologikoa da, orduan zertarako baia semanita edo Kataluniako Polonia hemen LPM badugu. Guk ez du zango gezurrik, irabazti espero gehen, baina, bueno, bigarrena be ondo hau, eskerrik asko. Txalo, ero bat. Eta oin bai, gabeko saririk garrantzitsuena, ez du aipatu, baina hirugarren sarija 100 euro zirian, bigarrena 150. Ton, zure eskudago, gaurko sari nagusiza, 300 euro eta txankamu nagusiza. Gabon, danoi. Gure iritziz, jarritako baldintzak gehienak onduen betetzen dituelako, lan korala da, eta 3 minutuko
bide psikodelikoa eskaintzen digutelako, bienan, Janis Joplin, drogak, pakea, dena, pirula kanika batean konzentraturik, izugarria. Guretzat, Sutru Gora eta Flaka Bera taldearen Eusko Bostu. Nik uste honek espero ebela. Torri hona erdira. Bueno, gu bai esgarela espero. Bai, guk Martinek esan duzku guztau xokolate, ja horrekin, nahikoa geukan, ja gaurkoz. Eta, bueno, ez tekizen geixo bezan. Gora pakea eta gerrarik ez. Eskerrik asko. Eta honekin amaituko dugu aurtengo Oñatiko laburmetrai raliza. Eskerrik asko dan hori parte hartzeagatik. Askotan esaten da, parte hartziala garrantzitsuena, batzuk sari jaira astera bai da, horretara betorri behar da, ezta? Baina gisa dana askanian ikustekua dela, ez nienaz Oñati Arrabak izu, konturatuko zinien da honeko. Eta benetan ikusgarria da, egun guztian ziar herrizan jentia ikustia, hainbeste jente, begiratu zema parte hartzaile zao zen, goizin goizetik lanian, herriko txoko ezberdinetan, eta hori, nuk esatotzu, eta herridanetan ez da pasaten, eta ez da erreza. Beraz, eskerrik asko da hori parte hartziagatik, eta baitza, gabeko ekitaldi hau, be posible egiten dozuelako, garaiz edo garaiz kanpo, baina lanak, lan guztizak ekarritza. Beraz, parte hartzaile, antolatzaile, laguntzaile eta bolondrez guztizari, eskerrik asko, beste urte betez, oin musika 70 bizka jarriko dugu, eta mesedez, parte hartzaile guztizak urtero modura, igo onagora, danok batera, familia argazkiza ateratzeko. Eskerrik asko, da datorren urtera arte.